Euskarak, gure mintzairak, gora berak, egoera zoinden susen zazpilujaldeetan, hori da eguzki urteaga soziologia irakasleak aztertu nahi izan duena molde sakonean, Lagmata argitaletxean plazaratu duen liburu berrian. Ezagutza gora egiten du Euskal Autonomia Erkidegoan, egonkortzen da Nafarroan eta zertxobait bera egiten du Ipar Euskal Herrian. Hala eta guztiz ere, azken 30 urteko perspektiba hartzen badugu, ikusten dugu, ezagutza eta erabileraren arteko tartea handitzen doala 3 eremuetan. Eta hori ulertzeko badira 2 faktore nagusi, alde batetik euskara ezagutza maila eta ezagutza sentimentuak zertxobait behera egiten duela, alegia jende gehiagok euskaraz hitz egiten du edo badaki euskaraz hitz egiten, baina ezagutza maila nola ez den hain handia, azken finean ez du hainbeste joera erabiltzeko, eta bigarrena da, norberaren inguruan diren euskal hiztunen kopurua ere gutxitzen ari dela proportzioan. Euskara sustatzen baita, baina denbora berean kanpoko herritar gehiago datorrelako ona, beraz gisa hortan zein aterabide euskara indartsuagoa, erabiliagoa izan dadin. Erronka nagusia da euskararen irakaskuntza eskaintza orokortzea lurralde osoan, hori gertatzen ari da Euskal Autonomia Erkidegoan, baina ikusten dugu Nafarroan bereziki hegoaldean eta zona mistoan eskaintza ez dela orokortua eta zer esanik ez Ipar Euskal Herriari dagokionez, eta horrekin batera murgiltze ereduaren estensioa eta generalizazioa funtsezko erronka da. Horrekin batera bada elementu gehigarri bat, eta da azken finean helduen formakuntzari loturikoa. Ipar Euskal Herrian gai hori bereziki garrantzitsua da, kontutan izanik Ipar Euskal Herriko biztanleria 1% hazten ari dela urtero, horrek nahi du 3.300 pertsona gehiago etortzen direla Ipar Euskal Herrira bizitzera, gehientsuenak adultoak dira, horrek nahi du hezkuntza sistematik ez direla pasako, eta horrek suposatzen du azken finean pertsona horiek euskalduntzeko ezinbestekoa dela helduentzako irakaskuntza orokortzea eta dirua ez dadin oztopo bat izan, hori experimentatzen ari dira Hego Euskal Herrian eta nahiko emaitza onak lortzen ari dira maila horretan, baina ikusten ari gera Ipar Euskal Herrian atentzioa eta arreta bereziki ezarri dela aurren heziketan, baina helduen heziketa pixka bat alboratua izan dela. Eguzki urteagak 40 bat liburu agertu ditu eta ondokoak interes berezian piztuko du Kortrika eta Ipar Euskal Herria jorratuko baititu.